Bertara etorri zareton utza. Ba, etorri gara gure lurra defendatzera. Eta HT bezalako tren zakar bat ez egiteko, egin dezatela gauza kongi. Zertan etorri zarete honetza? Pues badakizu, maite, asko maite dut natura. Zergaitik ez zaizue gustatzen abiadura? Abiadura batzutan honetzen eiteke, baina abiadura hondiko trena ez da beharrezkoa gure bizitza honetan. Horregatik gaude abiadura hondiko trenaren aurka. Batzutan luzera joaten zarenean urrutira, hobe da, suabe, pitxaka, ibiltzea. Aizu barkatu, zu ezara nekatzen borrokan atxetelik. Ezin gara nekatu, nola nekatuko gara pues, gure basoak eta zaintzeaz, ez, jarraitu behar dugu beti. Lizua nekatzen borroka ere. Ez, gainera olako mendi martxek energia asko emateu, ikusta beste jende, hainbeste jende naturaren alde ba indarra emateu. Tardun ez gara nekatzen. Zuek mendi martxan gustora ari zarete pasatzen. Jo, oso gustora, ni oso eta, gustora. Eta zein da zuen ametsa? Ametsa, jo, ba, beste errealitate batean bizitzea eta egunerokoan horrela ibiltzea. Oso gustora jende artean, ingurune ba, bizigarri batean eta zuek bezain ederrak diren pertsone zinguratuta, bai. Kaixo, atxeterik ez eta eskerrik asko, etortzeagatik. Egun oso ederra pasa dugu. Gora gaiku. Agur!